Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Naturan ez daude kontenedorerik. 2021 ateratako ikerketa txosten batek errantzuen munduan lehenengo aldiz gizakiak sortutako zabor eta katxarroen kantitatea naturako biomasarena baino handiago zela. Hau da, balantza batean jarriko bagenitu gure automobilak, gure txirristak, gure katxarro guztiak, eta beste batean munduko elefanteak, zuhaitzak, bakteriak, gure katxarroek pisu gehiago dute munduko naturaren objektuenak baino. Garai honi horretaz antropozenoa deitu zaio, ikerlari batzuen proposamena da. Eta gaurko saioan horretaz arituko gara. Antropozenoa. Saioarekin hasi aitzinetik, omenalditxo bat Nafarroako paisaiei. Ebro ibaia, ibar basoen itzalpean baitago. Ura nagi eta geldo isurtzen da Ebro ibaiaren azken tarte nafarrean, nekazaritzari eskainitako lur lauen artean. Ibaia bera eta ibai ertzeko ibar basoak bizi emaileak dira Nafarroako hegoalde. Horri esker ezin konta hala animalia bizi dira zokomoko hauetan. Hala nola, hegazti urtarrak, dortokak, naiadeak edota tximeletak. Horrez gain, ur preziatua oparo iristen da herriberako baratze emankorretara. Bueno, eta gaurkoan antropozenoaz solasteko Manu Monjerekin geratu gara, egunon, Manu? Egunon. Bera geologian doktorea da eta ingurumen teknikaria, eta gai hauetan ibilbide eta kurrikulum zabala, eta gaur hori, erran bezala, antropozenoaz solastera. Manu, hola, iritzartzeko galdera erreix bat botako dizut. Kokatzeko antropozenoaren asuntoa nonbaiten, laburtzen aldituzu 13.000 milioi urte minuto batean, hola errateko, non gauden hemen? Bueno, eskerra Bilbokoan ezena eta saiatuko nakorrak holako erronka handizeari erantzuten, ez? Bueno, unibertsoaren sorrera, ez? Horrek urte pilo esan da zuzenak, unibertsoaren bizitza omen da, ez? Bueno, hasiera baten esaten da teoria bat, hau, Big Bang teoria, segurunik pelikulatik edo Big Bang Theory pelikulatik ezagutzen dugu. Eta berez erradiazioa baino ez zegoen unibertsoan, energia, alegia. Eta energia hori galduz joan zen, osten joan izan zen unibertsoa, eta erradiazio hori materia bihurtu zen. Eta materia osten joaten zen enean aldentzen, eta aldenketa hortan, unibertsoa espansioan, esaten nahi da, eta planeta, galaxiak, eta izarrak. Eta planeta. Eta horien artean lurre, bai. Holan sortu zen. Eta lurra, dola 4.000 milioi urte inguru, holako zerbait? Bai, 4.500, 4.600 milioi urte. Eta hori da. Eta hor gu kokatzeko gizakia noiz sortzen da gutxi gora bera? Bitxo, hartuko agendu erloju bat, izango zen, Gabonzarreko azkenengo segundotxuen. Hau da... Lur planetaren bizitza erloju batean jarrita, azkeneko segundoan? Bertan. Hartuko ginen geu. Bueno, hartuko ziren lehenengo primatiek. Horrek ero evoluzionatuz joan izan ziren, ez? Eta gaur egungo gizakia, bertora, Euskal Herrira, Nafarrora, esan daigun, 25.000 urte inguru hasi zala bertotik agertzen, ez? Eta horrela iristen gara
holozenoa den garai horretara, eta antropozenoa solasteko gaurko egunean, holozenoaz solastea ezin bertzekoa da. Manu, zer da holozenoa? Zergatik da garrantzitsua antropozenoaz solasteko? Bai, bueno, esan daigun gu bizi garela era kuaternarioan, ez? Era kuaternarioak deko bi periodo, bata pleistozenoa, bestea holozenoa. Kuaternarioa dekoz 2,6 milioi urte, eta holozenoak aldiz, 11.700 mila urte. Aitzik, esan aldugu, gu bizi garela holozenoan, momentuz. Gero, zar gaitezen antropozenoan. Hori da, hori izango da. Antropozenoa da, egun geologian eztabaidan dauen gai bat. Berez, gaude batzuk, pentsetan dugule, holozenoan baitan, gertakari importante bat suertatu izan dela. Nun, gizakia, gure espezie hau da, espezie hori oin dela gitxi hartu dana. Primate ero horiek. Primatetatik eratorritako homo sapiens horrek. Oso azkarra dena. Harina, eta ukizen dugu, edo deko gaitasuna planeta eraldatzeko. Hau da, bere jarduerak gaitasuna deko planetaren edozein leku eraldatzeko. Eta hori dela eta geologo batzu pentsatzen dugu badala garaia beste epoka bat sorrarazteko. Hau da, antropozenoa. Beraz, ibili gara garai batean oso gustora, eta orai gizakia bera da, zukarran bezala, planeta eraldatzen duen indar geologiko handiena. Eta hortaz proposamena, ez? Dei diezaiogun garai honi bertzen modu batera, antropozenoa. Bai, bueno, indar geologiko barik esan nuke indar antropologikoa. Azken finean, geologok interesa dekogu erregistro geologikoan. Hau da, lurrean metatzen dan erregistro hortaz. Orduan, geologian banaketa geologikoak egiteko behar dugu gauza bi. Lehenengo, aldaketa normalean geologian egoten dien aroeren arteko mugak ezartzen die gertakari geologiko potenteak gertatzen diezenien. Eta potentea esaten dugunean behar du izan isokronoa. Zegu deo esan isokrono. Iso, berdin, eta krono denbora. Hau da, denbora konkretu baten, maila globalean gertatu behar da. Beraz, planetako toki guztietan, eman behar da aldaketa jakin seinale bat. Seinale bat, nun guk esan dezakegu, holozenoan edo pleistozenoan gaude. Hori, karo, antropozenoa, antropozenoarengan pentsetan hasi genien, batzuk esan izan behar, nekazaritzaren sorrera. Da, esatezu, gizakia nekazaritzarekin hasi zan eraldatzen lurra. Baina, klaro, azten bazara pentsatzen, Papua Nueva Ginean eta Berton Baztanen nekazaritza oso denbora diferentetan hasi zan. Orduan, ez da isokronoa, ez da denbora guztian. Gero, bigarren baldintza da, aldaketa hori izan behar duela bortitza. Klaro, okiko bagen du tarte oso handia, horrorkila handi bat egongo zan. Tardun geologian ezin izango genuke jakin, zati baten gauden edo bestean muga oso potoloa dela. Orduan, bi baldintza horiek betetzeko, hasinan pentsetan, eta bapatien kontratu ginen, lehengo mendearen erdialdean, espazioan, egin zituztela proba nuklear batzuk. Espazioan? Espazioan. Espazioan, eta importantea da espazioan izatie. Ze bertan, espazioan, estanda inbezen bomba nuklearrak. Eta bomba nuklearrak bakizu, protoiek eta elementu radioaktiboak eta barreiatu itzen da bezena, estanda inda gero. Ze pasa izan zen, elementu horiek gure planetara jauzi egin ziren. Aitzik, bapatean, planeta osoan, badakagu marka bat elementu erradioaktiboena, oso mehea eta denbora berdinean emandakua. Beraz, guk hemen lurtzoru hontan, egingo bagendun, zulo bat, momenturen baten, topeko gendun material erradioaktibo horien piko bat. Eta Papua Nueva Ginean ere bai. Baitze. Eta
nik dakidala, aipatzen den bertze aldaketa bortitz horietako bat da, azelerazio handia deitu dena, ez? Eta hor, 50. hamarkadan, bizitzako jendarteko aspektua unitzetan izugarrizko gorakada dagoela, ez? Energia kontsumoan, turismoan, barne produktu gordinean, entzuna dut ere, hori proposatu dela antropozenoaren hasieratzat. Bueno, proba nuklear horiek egin ziren 40. hamarkadaren akaberan. 57 buruzainaz. Eta elementu radioaktibo horiek heldu ziren lurrera, 53an gitzi gora bera. Vale. Justu, momentu hortan, emoten da estanda teknologiko ikaragarri zen. Horren indikatzaile izan leke, patenten kopurua, ez? Zuk aztertzen baduzu, patenten kopurua, zelan handitzen joan izan dan, denboran arabera, fijeko zara, 50. Lehengo mendeko 50. urtetik aurrera, disparatu egiten dela. Horrekin batera, populazioa. Gizakion populazioa, urte hortatik aurrera, disparatu egiten da. Beste indikatzaile bat izan leke, herrien edo estatuen esaten dana produktu interior bruto, ekonomia. Ekonomia disparatu egiten da. Orduan, momentu baten, gizakiok, neolitikotik, nekazariak eta iztariak ginenetik, 1950 urtera arte, nolabaiteko orekan bizi zen gara. Holozenoa erran dugun horretan. Holozeno barruen, holozeno akaberan, ez? Nolabaite, aro modernoan, ez, ere bai. Baina, urte hortatik aurrera, danak indikatzaile guztiak disparatu egiten dira, azeleratu egiten dira. Eta oreka hori galdu egiten omen da. Vale. Ideia bat egiteko, zuk hartzen baduzu Amazonas ibaiak eraman dezaken sedimentuko purua urte baten, gizakia eskabadorekaz, lurra mugitzen, hori, bikoiztu, hirukoiztu, laukoiztu. Amazonasek ez du egiten ezer, konparatuak gizakion gaitasun. Gizakia teknologiarekin egin dezakenaz. Olakoekin. Kotxea dator. Beraz, batek pentsatuko du, orduan dei diezaiogun garai berri honi gizakien garaia, ez, antropozenoa, eta batek pentsatuko dugu, kristoi notizia gizakientzat, ez? Hau da gure garaia. Edo antropozenoa ez da hain berri ona gizakientzat. Antropozenoa lehenbizi eztabaida zientifikoa da. Gero, horri lotuta badaude pentsamendu lerroak, ez? Eta pentsamendu lerro horiek, gehiagodekie harreman soziologiarekin edo pentsamenduarekin, ez? Gure kasuen guk murgilduta gau zientzian eta eztabaida geologiko bada. Azken finean, guk nahi duguna aztertu da gizakiak ze eragin ari dan izaten erregistro geologikoaren gainean. Baina, dudaripe barik horri lotuta dago, hausnarketa sakonago edo hausnarketa deitu diezaiogun humanoa, ez? Zer egiten ari da gizakia mundu honekin, zelan jokatzen ari garen, egiten ari garena ona edo txarra. Orduen batzuk, eztabaida bat dau, bai gainien, eta geologo batzuk esaten da, hau ez da geologia, hau da politika. Guk esaten dugu ezetz, ingurumen geologiak upelago injarra ari da hartzen baduzuz aldizkari zientifikoak, goi-mailakoak, konturatzen zara, kuaternarioari buruzko aldizkariek gero eta arreta gehiago ari diezela jasotzen, ez? Alderatuta, Kretazeo edo Juraziko hori buruzko aldizkariekin, ez? Beraz, bada bide bat ere geologia, zientzia bezala eguneratzeko eta gizarteratzeko ere. Oin, galdetu diazuna, eztabaida soziologiko hori oso interesgarri ze eta oso importantea ere iruditzea jaz. Eta hortik tiratzen, hau ekologismoko programa bat denez, zuri zertaz iduritzen zaizu ekologistei edo ekologia aztertzen dutenei, biei, zertaz interesatu beharko zaie antropozenoaren historia? Zertaz, da interesgarria ikuspuntu ekologikotik eta ekologistatik gai hau? Bai, berez, tamalez, nire ustez, behintzet,
ekologismoa gaur egun 2021 ez daka jarratzaile askorik, ez? Hau da, naturarekiko kezka, ahi da, nolabait garbitzen edo berdetzen, jasangarritasunarekin, kapital naturalarekin. Hau da, beste begirada batzu daude, ez? Ekologismoaren begirada, esan daigun, 70. hamarkadan sortu eta 80. hamarkaden akaberar arte, ukiban oso piko handia eta sensibilizazio handia, ez? Gaur egun, ez dago hori hain kalean. Hala ere, antropozenoaren azterketa geologikoak emon dezakein beste datu. Esate baterako, Antartikako izotzetan zer gertatzen ari dan edo ze markak omen daude klima aldaketari buruz, edo atmosferaren aldaketari buruz. Oso adibide polita dago Bizkaian, nun hondartza baten jasotzen dan Bilbo industrializazioaren aztarna. Bada pertsona bat, aztertzen egon izan dela, ladrillo mota ezberdinak, bere momentuan Bilboko itsasadarra bota zienak, eta joan izan dienak metatzen hondartza baten, Bilbo itsasadarraren bokalean. Oiei deitu zaiela, Manu, okerrezpanago teknofosil kontzeptua proposatu da, ez? Hori da, behitu, adibide bat ipiniko dut. Imagineu, zutakasola telefono bat, sagar bat daukana atzean. Telefono horiek sortzen dira egun baten, ordu konkretu baten, mundu mailan. Seguru, telebistan ikusi izan duzuzela, jendiak antze dendan erosteko azkenengo modelua, eta Harrows, Inglaterran eta Harrows dendan gertatzen zen moduan, ez? Eta jipoia gainera. Hoi da, ukondokoka eta erra. Telefono hori galduko bazen du, eta behien ganera jauziko balitz, eta gero tapatu egingo balitz, eta telefono hori aurkituko baden du, ametik eta 100 urtera, geologo horrek, edo geologa horrek, jakingo leke geruza hori noizkoa da. Noizkoa den. Ze telefono hori modelua sortu da momentu konkretu baten. Beraz, isokronia hori badakagu. Marka geologiko bat. Hoi da, eta arduen gizakiak egindako elementu horiek fosilak izan daitezke, eta teknofosilek, teknologiak egindako fosilak izan gure. Hitz batean proposamena da, eta hori suertatzen da txokantea, ez dakit ez, dinosaurioek utzi zituzten bere fosilak, eta gizakiok ari dituguzten gure fosil batzuk, eta fosil horiek dire teknologia elementuak, elementu artifizialak. Hoi da. Eta leku askotan ikusi aldozu, elementu kimiko txikietatik telefono bateraino, edo plastiko botella bateraino, ez? Orduen, bide askotatik aztertu daitezke teknoaztarno horiek. Eta, Manu, agian galdera zaila pateko dizut, gainera bizkaitarra izanak, Antartikara joan beharrik gabe, Bizkaiara joan beharrik gabe, Nafarroan bururatzen zaizu, badagoen aztarna, antropozenoaren aztarnarik? Edo nun. Hasiera batetik, lehen komentatu izan dugune, hori geruza elementu erradiaktiboena mundu mailan dago, Nafarroan ere bai. Gero momentu baten betekin bat egiten bada erreka hontan, bidazoan errekan egiten bada betekin bat, betekin horrek ja badaka antropozeno kutsua. Erreka honek garraiatzen duen kutsadura bere ertzetan, bere barratan ere agertuko da. Mendi puntetan igadurari da gertatzen, baina baiaretan metakina. Orduan, edozein metakin natural izan ditzake elementu antropikoak bere barne. Eta gero bestetik, elementu hau da gizakiok egiten dugu zen lur mugimenduetatik ere agertuko da. Nafarroa, bere momentua Nafarro maritimoaz eitzen zan berba, liburu baten. Nafarroak euki omen zuen garai baten itsasoa.
ba, itsasertzean ere, Nafarra maritima horren itsasertzean ere, antropozenoen metakinak ere topa ditzakegu. Eta, Manu, oraipatuko naiz pixkat intimoago. Zuri antropozenoa gustatzen zaizu? Bueno, a ver, ni antropozenotarra naz. Hau da, ni 1972an jaio nintzen. Ize 50 urte, aurton, 50 urte. Eta, bueno, guzteu, ez guzteu, hombre, posibizi gara. Eta dakaunaz, postasunien bizi beharko genuke, ez? Hala ere, ni bai pentseta dut, badazkaula inbeste bide gauzako betzeko. Eta nolabait berreskuratzeko natura eta gizakiaren arteko harreman hori, ez? Eta horren inguruko datuak izatea, bide emongo dozku, gero gauzako beto iteko. Orduan, eztabaida zientifiko honetatik, gizarteratu inbiako gendun horren emaitzak, eta emaitza horietatik abituta ikisi, eta hobetu. Hausun arketa bat egin, hoizela gaurko saioan genuen nolabait ere helburua. Manu, bukatzeko, eskatuko dizut, honetan segitzeko, sarrera txiki bat izan da, ez dakit bururatzen zaizun gaiarekin zer ikusia duen, ez dakit liburu bat, edo pelikula bat, edo olako baliabide bat. Eta, horrekin utziko dugu gaurkoz. Bueno, emongo txut gurean esaten da moduan bat bitzen. Bat bitzen. 1971 argitaratu zen liburu bat, Meadows eta kolaboratzaileek egin benak, hazkuntzaren limiteak izena zeukana. Eta 30 urte beranduago, eurek atzera beste liburu bat ataben. Hazkuntzaren limiteak 30 urte geroago. Ikusteko zer gertatu zen. Enaz izango oso spoiler, lehenengo liburua, liburu honen egileak ez biologoak, ez geologoak, ez fizikariak, ekonomista dira. Eta eurekin bezen proiektzio batzuk, zelan, 70 urtera, zelan momenturen baten gizakiak gainditu egingo lekeen lurraren karga gaitasuna. 30 urte geroago, irakurri liburuak, eta ikusiko zuen zer gertatzen da. Bueno, hortzen Manuren hitzak, hau sarrera bat bertzerik ez da izan, gai honi, gure ustez interesgarria, ematen dolako zer pentsatu gure garaiaz, garaia hau gizakiaren garaia deitzea. Agian hobe izango zen guretzat, holozenoa segitzea edo naturaren garaia izatea. Hortzen, mil esker, Manu. Zuoi. Eskerrak. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.